Aupa Julen. Arratsaldeon Julen, ongi etorri. Eskerrik asko. Hasiko gara gaia ongi kokatzen, Julen, zer da ziberbullyinga? Ziberbullyinga izango litzateke tresna digitalak erabiliak edo internetez erabili, pertsona baten aurka ematen diren erasoak denboran irauten direnak, denboran errepikatzen direnak, eta gainera mina egiteko egiten direnak. Eta pentsatzen dugu bereziki garrantzitsua izango dela sare sozialetan prebentzioa, ezta? Hori da, sare sozialetan prebentzioa lantzeko oso garrantzitsua da, alde batetik jendeak jakitea sare sozialetan ezarpen batzuk daudela, eta ezarpen horiek erabili daitezkela kontuak babesteko, beraien burua babesteko, eta besteen aurka ere babesteko. Eta ziberbullyingari nola egin aurre? Oso garrantzitsua da heziketa emozionala eta heziketa digitala. Ze ziberbullyingaren atzean egoten direan askotan dira ondo landutan ez dauden emozioak, kudatutak ez dauden emozioak. Horregatik beti gurasoei gomendatzen diegu heziketa digitala lantzea. Aurrein autoestima igotzeko, eta tresnak emateko elkarren artean komunikatzeko, eta beraien sentimentuak adierazteko eta lantzeko. Hain zuzen ere, ziberbullyingari aurre egiteko sortu zen Max Sonrisas proiektua, ezta? Hori da. Nik lan egiten nuen gazteekin eta aurrekin, eta ikusten goin dela 10 urte ikusten nuenean interneten bitartez egoera hauek ematen zirela, hasi nintzen egoera hauen aurrean ikasten eta lantzen, eta horregatik sortu nuen Max Sonrisas batez ere gazteak eta aurrak interneten babesteko. Arrisku asko daude, horien artean dago ziberbullyinga, ez bakarrik hori, eta arrisku horietaz babesteko sortu genuen Max Sonrisas enpresa. Eta nola erakutsi diezaiokegu aur edo gazte bati teknologia berriak behar bezala erabiltzen? Alde batetik oso garrantzitsua da, gurasoak pixka bat baita erreflexio txiki bat egitea, ze gurasoek egiten dutena aurrek errepikatuko dute. Ze eredua da oso garrantzitsua da. Eta baita ere garrantzitsua da, adibidez, jolasen adinak begiratzea, jakiteko egokia diren aurrek jolasteko edo ez, ikustea sare sozial erabilpen banditzak, ze sare sozialetako erabilpen banditzek esaten dute, erabiltzeko 13 urte izan behar ditugula. Eta gazteagoak izan, erabilera kontzienteagoa egiten dugu. Horregatik oso garrantzitsua da, adinak errespetatzea. Orduan Max Sonrisas proiektua bada gazteentzat, nerabeentzat, baina gurasoentzat ere bai. Saioak emate ditugu bai aurrekin, lehen hezkuntzako 3. mailatik aurrera, gazteekin, DBH eta batxilergoa eta FPN baita ere, gurasoekin eta irakasleekin. Ze gure helburua da, 3 leku horietatik mezu berbera jasotzea, bai ikasle guregati zuzenean, irakasleetatik eta gurasoetatik. Eta esan daiteke gurasoak behar bada galdu xamar edo gabiltzala, edo ez dakigula oso ondo nola funtzionatzen duen aurren munduak? Bai, hor gauza desberdina, alde batetik guraso asko ez dakite modu tekniko batean erabiltzen, baina hori ez da gurasoen lana. Gurasoen lana da heziketa egoki bat ematea, eta hori egiteko ez da heziketa teknikoak izan behar. Da betiko heziketa ematea, baina interneten. Baina gurasoek nire ustez asko ez dituzte ezagutzen interneten dauden arriskuak, ez dakite ze modutan erabiltzen dituzten gazteek eta aurrek sare sozialak eta online jolasak bestekin sartzeko, edo ze nolako arrisku desberdinak dauden, eta beste aldatetik nire ustez guraso asko uste dute heziketa digitala egokia ematen ari direla, eta horregatik badakitela. Baina guk egunero joaten garenean ikastetxeetara, aurrekin lantzea eta gaztekin lantzea ikusten dugu ikastetxe guztietan aurre eta gaztekinak arriskuan daudela internetez egiten duten erabileragatik. Orduan, hor konturatzen gara, benetan gurasoak ez dakitela, baina ez dakitela. Ez dakitela. Julen, interneten arriskuak ari zara aipatzen, esate baterako interneten informazio faltsu asko dago, sareetan, iruzur asko dago, ezta? Hori da. Iruzur asko dago eta adibidez, aurren kasuan, guari gara ikusten lehen hezkuntzako 3. mailan, aurra askoriak kontuak lapurtzen dizketela, orain jolaserako kontuak lapurtzen dizketela, iruzur asko daude kontuak lapurtzeko. Adibidez, DBH-en eta batxilergoan iruzur asko baita ere daude dirua lapurtzeko sare sozialetan, eta horretan ere erortzen dira. Eta baita iruzur asko daude malwarearekin edo virusekin gure gailuak ere infektatzeko. Eta arrisku horiek eta ziberbullyinga desberdindu egin beharko genituzke, Julen? Ziberbullyinga da arrisku edo teknika desberdinak erabiliz egiten diren erasoen multzoa esango dugu. Baina arrisku horiek edo teknika horiek erabili egiten dira. Baina teknika horiek berez ere arrisku desberdinak zaitezke. Ni zure aurka egin dezaket iruzur bat, baina agian
gauza puntual bat da, momentu baten egiten den gauza bat, baina ni, bere aurka, egoten banaiz askotan, hasiko naiz iruzurroiek erabiltzen, bere kontua lapurtzeko, eta bere izenean idazteko beste baten aurka, eta horrela bestea pentsatzeko bera dela, eta bere erreputazioa kaltetzeko. Edo, kontua lapurtuko diot, hasiko naiz, delituak egiten, bere epean erortzeko ondorioak. Horren, erabili daitezke arrisku desberdinak, edo teknika desberdin horiek erabili daitezke pertsona baten aurka. Eta zergatik gertatzen da hori guztia, Julen? Normalean, guk ikusten dugu erasotzaileen ezaugarri bat dela autoestima bajua. Ziberbullyingan hitz egiten dugunean, aurren eta gazten inguruko ziberbullyinga, aurrek beraien adinekoen kontra egiten dutenak, edo gazten beraien adinekoen kontra egiten dutenak, ikusten dugu erasotzaileek autoestima baju bat daukatela, eta orduan alde batetik batzutan bilatzen dutela eta aldearen onarpena, eta hori lortzeko teknika horiek erabiltzen dituzte, ez dakitelako modu egoki batean lortzen, eta beste alde batetik ikusten dugu erasotzaileak diren asko gero erasotuak izan direla baita ere. Orduan, baiek ere, beraien emozio horiek kudeatzeko falta hori ere hor ikusten da, eta orduan berdina egiten dute. Pixka bat hobeto sentitzeko, ze azkenean, zu baino okerrago dagoen norbait ikusten badezu, orduan zu ez zaudain gaizki. Orduan askotan jendeak horretarako egiten du baita ere. Baina normalean ikusten duguna da autoestima bajua eta taldearen onarpena lortzeko. Erasotzailearen ezaugarria autoestima bajua beraz, eta biktimarena? Biktimarena ere, bai. Normalean autoestima bajua da biktimaren baita ere ezaugarri bat. Askotan, biktimak autoestima bajua daukanean, ez dauka horri aurre egiteko tresnarik. Orduan ez dakiz zer egin askotan. Eta aur batek autoestima altua baldin badauka, laguntza eskatzeko aukera gehiago izango ditu. Eta lagunen laguntza eskatzeko aukera gehiago izango ditu. Baina zu autoestima bajua baldin bazaude, askotan ere ez dakiz zuri nola egin. Julen, eta ze lotura dago kaleko bullyingaren eta ziberbullyingaren artean? Biak erasoak dira, baina desberdintasun batzuk daude. Adibidez, kalekoa ematen denean, ikastetxean ematen zenan bakarrik, etxe izterakoan, biktima deskantzatu egintzen zuen. Baina orain, online jarraitzen badute erasoak, etxean ez dago deskantzurik 24 orduak dira. Erasoak gelditzen badira, erasoen intensitatea ere gelditu egiten da, eta horren egunean ikusten garean berri hasten gara. Baina erasoak jarraitzen badute, intensitatea handitu egiten da. Eta orduan gero bortitzagoak dira erasoak. Gero baita ere, bullyingak kalean egiten denean, edo erasoak fisikoagoak direnean, ere markak usten dituzte. Baina besteak online direnean erasoak, markak emozionalak uste dituzte, baina ez dira ikusten. Eta zailagoa da, baita ere, identifikatzea. Gero baita ere, interneten bitartez egiterakoan erasoak, erasotzaileak uste duenez anonimoa dela, askotan, indarra gehiago ematen dio, eraso gehiago egiteko agian aurrez aurre egingo dituzkenak. Orduan, desberdintasun horiek daude, baina azkenean interneten ematen diren erasoak ondorio larreagoak dituzte biktimengan. Eta denbora askotan egoten dira ondorioiek pairatzen. Eta nola detektatu dezakegu ziberbullying kasu bat? Oso zaila da hori detektatzea, ez ditulako markak usten. Guk beti komendatzen duguna lan egiten dugu asko testiguekin. Ikaslei esatea, zeuzer ikusten dutenean, ze ikasle gehienek badakite inguruan norbaitek horrelako erasoak jasotzen dituen edo ez. Orduan, ikasleek ikusterakoan, gurasoei, irakaslei esatea, eta biktimari ere laguntzea nolabait. Laguntzeko modu asko daude. Adibidez, nik agian ez dute indarra erasoian aurka joateko, baina agian lagunari mezu positibo bat bidaltzeko, bai, edo ikastetxean gaudenean berarekin egoteko, bai, edo irrifar bat botatzeko, hori egiteko ez da asko behar, eta indarra asko dituzte baita ere gauza horiek. Gero baita ere, jakin behar dugu, guk eraso bat ikusten dugunean laik ematen badiogu, eraso horren parte gehala. Eta guk ikusten badugu bideo bat, aldez aurretik badakigunean ez dela egokia, baitare parte hartzen ari gara, ze visualizazio gehiago ematen dizkiogu, eta orduan indar gehiago ematen diogu bideo horri. Eta orduan, azkenan norbaitek, famatu izan nahi badu askotan interneten egiten duena da, biralak diren bideoak errepikatzen ditu. Eta bideo negatibo hauek, visualizazio asko balin badituzte, besteek horiek ere errepikatzeko saioak erakengo dituzte. Horregatik gure konstienti izan behar gara, indar handia daukagula, eta gure laika, gure visualizazioek ere ondorio desberdina dituztela.